Arratzalde ondan hori, ordua ez bada ere dano gauden ez hazingo gera puntu asko daudela gaurtuko osoko bilkuran. Lehenengo puntua, 2023ko urriaren 29an egindako bilkuraren akta honen onarpena. Ez badago ezer, aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua daukagu 2025ko ekitaldian udalari eta udalkiro patronatori dagozkien aurrekontua eta plantilla organikoen hasierako onarpena. Aurrekontueri buruzko dokumentazioa aurkeztu da eta aurrekontu bateratua 23.993.393 euroko zenbatekoa da. Horietatik udalarenak 21.996.993 euro eta proposamenean osoko bilkura aurkezten dio onar dezan agirian kapitularen araberako laburpena hor agertzen dana, udalaren aurrekontuarena, baita ere plantilla organikarena, sortzen diran plaza berriekin, eta baita udalkiro patronatuko aurrekontua, kasu honetan 1.996.910 euroko zenbatekoaz, eta baita ere patronatuko plantilla organikoa. Eta osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo akordioak harritzan. Lehenengoa, 2025ko ekitaldirako udalaren eta kirol patronaten aurrekontua lehendabizikoz onartzea. Bigarrena, 2025ko ekitaldirako udalaren eta patronatuaren plantilla organikoak, udalaren kasuan funtzionarientzako 3 plaza berri horien sorrera bere baitan hartzen duena, lehendabizikoz onartzea. Hirugarrena, onartuko diren aurrekontu orokorra eta lanpostu zerrendak 15 egunez jende horrean jartzea, interesdunek erreklamazio aurkeztu ahal izan ditzaten. Honetarako, iragarkiak argitaratuko dira Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki holetan. Eta laugarrena, erabaki hauek behin betikotzat joko dira erreklamaziorik aurkezten ez bada, eta hori horrela bada Gipuzkoako aldizkari ofizialean behin betiko onarpenari buruzko iragarkia argitaratuko da. Aurrekontua txertatuko da kapiteluen arabera laburtuta. Txikitik handira hasiko dugu eztabaida. Ariana. La propuesta de presupuestos para el año 2025 ha supuesto un ejercicio difícil, ya que el presupuesto se ha reducido en un 10,71% respecto al presupuesto inicial de 2024. Para el año 2025 contamos con un presupuesto de 21.486.483 euros, en el cual se ha priorizado el bienestar social y la sostenibilidad, tal como se estableció en el Plan Estratégico 2023-2027. Estamos contentos con los presupuestos que se han conseguido para el ejercicio 2025 y que las apuestas lideradas por el PSE se consoliden en el presupuesto municipal. Queremos destacar la apuesta presupuestaria en el Goibar con la creación de una comunidad energética local y el nuevo modelo de relaciones ciudadanía-ayuntamiento. También queremos subrayar como un hito trascendental para la ciudadanía la apuesta de poner en marcha la primera comunidad energética del Goibar. Esta comunidad permitirá que los vecinos y vecinas del Goibar participen de manera directa en la acción medioambiental, generando y consumiendo una energía limpia y verde en la modalidad de autoconsumo y, a su vez, reduciendo la factura de la luz mensual en el hogar y pequeño comercio en torno al 40%. Con una partida de 140.397 euros, el Gobierno municipal iniciará la primera fase para la creación de esta comunidad energética municipal, reafirmando su compromiso con la sostenibilidad, el medio ambiente y la lucha contra el cambio climático. Por otro lado, un área que siempre nos ha preocupado a los socialistas ha sido el área de bienestar social. Dentro del presupuesto para el ejercicio 2025, el área de bienestar social ha sido reforzado con un incremento del 9%, lo que permitirá ampliar los programas de apoyo a los colectivos más vulnerables y mejorar los servicios de ayuda domiciliaria, servicios de emergencia social y recursos destinados a personas mayores.
En cuanto a la movilidad, queríamos destacar que aunque no se indica ningún incremento directo en la partida de Udalbus para el año 2025, el equipo de gobierno está trabajando en la mejora del servicio que se presta actualmente. A lo largo de este año se ha realizado un estudio para ampliar el servicio a más barrios y se está trabajando con otra entidad para la gestión de la mejora de la Udalbus. Para finalizar, queríamos destacar entre los proyectos estratégicos para el año 2025 el puente de Urasande junto a la construcción de la residencia Rezábal, que promueven la mejora continua de la accesibilidad y seguridad para los vecinos y vecinas del Goibar e incidirá también en el bienestar de las personas ofreciendo un servicio de cuidados y área social avanzado y de calidad. Aitziberrin zuria gaitza. Bueno, partiden portzentai zehatzetan zentratu baino, aurrekontu hauek plangintza batetatik hasi eta helburuak eta norabide bat irudikatu behar dute, epe ertain eta luzera egiten ditugunean ondorioak ere aurreikusita. Beraz, guk gure proposamena 3 atal nagusietan zentratu nahi izan ditugu 2025ko aurrekontu hauetarako. Lehenik eta behin, trantsizio ekosozialean udal mugikortasunerako estrategia plan bat garatzea planteatzen dugu. Epe luzera, bai garraio publikoak, bai bidegorriak, bai aparkamentuak eta bai lurralde antolamendua barne bilduko dituena. Eta epe motz bateago batera, EH Bildu aspalditik erreklamatzen ari dena, dela herribusaren edatzea auzo guztietara eta honen doakotasuna. Bestalde, babesleku klimatikoak sortu behar ditugu, egun dauden berdegune urri horiek handitu behar ditugu, edatu behar ditugu, lur publikoak erosteko partidak handitu behar dugu, mendibideak edo zorbideak berreskuratu eta hobetu behar ditugu. Izan ere, herritarrak beraien aisialdirako erabiltzen dituzten mendibide hauek askok mantenu falta erakusten dute eta beste batzuk konpondu beharra daukate eta rekuperatu beharra daukate. Adibidez, Ailomendeko sekretuan bideak, edo Sigmatik Maltzagara dijoan bidea, edo Atzolako bide zaharra adibidez. Baita ere, baserri bideak, bide publikoak dira, udalak dekretu bidez duela urte batzuk horrela erabaki zuen, hauek publifikatzea erabaki zuen, beraz, orduan hartutako konpromisoa erantzun beharko lieke. Hauen mantenu egokiaz gain, urtean 2 aldiz garbitzeko konpromiso hartu zuen, baina hori ez da betetzen. Bestalde, launda auzoetako bizilagunen segurtasuna bermatzea lehentasunezko gai bada, eta horretarako bide hauek modu egokian mantendu behar dira, eta kasu batzuetan konpondu ere bai, ze beraien egoera ez da egokia. Aurrekontuetan partida solte bat ezartzea eta beharraren arabera hauek handitzea kreditu aldaketa bidez, hori baino guk hobesten duguna da planifikazio bat izatea, urtero konpondu beharreko bideak zeintzuk diren zehazteko, hauek kuantifikatzea, eta horrela jakiko genuke aurrekontu partidetan zenbat handitu beharko genuken lan hauek egiteko, inguruko herrietan egiten dituzten bezala. Ekonomia publikoari dagokionez, etxebizitza arloan, legegintzaldi honetan etxebizitza publikoak garatzeko helburu kuantitatibo real batzuk ezarriko dituen plangintza bat egitea proposatu dugu, diseinatzea proposatu dugu, urtero aurreikusteko zenbat etxebizitza berri egingo diren, eskainiko diren, eta zein erregimenetakoak izango diren, eta bar, eta bar. Beraz, eskubide bat eta sari gara, eta eskubide hau dagoeneko legez garatuta dagoenez, berriz erreklamatzeko aukera daukagu. Eskubide hori bermatzeko, etxe bizitzak merkatura atera behar ditugu, eskaintza handitu behar dugu, eta horretarako baditugu konponbideak izango liatekenak, bi ataletan izango liatekenak. Bat, izango litzateke legean bidez, legeetaz baliatuz. Gure herria, gune tensionatu izendatzeko azterketa bat egitea, horretarako, udalak azterketa tekniko bat egin beharko luke, eta ikusi herria o Elgoibar gune tensionatu izateko baldintza horiek betetzen dituen edo ez. Eta hori, horrela balitz, alokairuak mugatzeko aukera izango genuke. Bigarren izango litzateke, etxe bizitza eskaintza handitzea. Etxeak merkatura ateratzen. Bi aldetatik, alde batetik,
etxe bizitza hutsei errekargu bat jartzea justifikaziorik gabe hutsik dauden etxe bizitza horiei errekargu bat esartzea, eta bigarren izango litzateke etxe bizitza publikoen eskaintza handitzea. Udal gobernu egia da, azken hau, 28 etxe bizitza publiko berri ingo dituen iragarpena egin du duela gutxi, eta iragarpen hau modu positiboan baloratzen dugu, ona da Elgoibarrentzat, hala ere iruditzen zaigu motz gelditzen dela gure herrirako eta eskaintza handitu egin beharko genukela. Jakinda, hau ezin dugula urte batean edo 2 urtetan landuko den gai bat, behar dugu plan estrategiko bat beharko genuke, 10 urtetara gutxienez, eta ikustea, lehen aipatu dudan, zenbat etxe bizitza egin ditzakegun urtero, eta bar. Gutxienez beharko genituzke 150 edo 200 etxe bizitza inguru, gure beharrak asetzeko gutxienez 10 urte horietan. Eta hori ondo planifikatuta joan beharko litzateke. Beraz, alde batetik legeak garatu behar dira, etxe bizitza hutsak mobilizatu behar dira, eta era berean etxe bizitza publikoen eskaintza handitu behar dugu. Eta hori guzti hori dana batera egin behar da. Bestela ez da nahikoa izango. Gizarte arloari dagokionez, egia da egungo politika neoliberalek erakunde publikoen interbentzioa eta babesa gutxitu egin duela, azken hamarkadetan. Eta ikusi dugu eredu, erresidentziakin zer gertatuan ikusi dugu, hauen privatizazioan zer gertatuan ikusi dugu. Eta kontuan izan behar dugu, 2018an zaintza eskubide subjektibo gisa onartu zela, eta EH Bildurentzat etxezteko zerbitzua ere modu berdinean ulertzen dugu. Ez zaigu bururatzen Osakidetza argiteria publiko zerbitzu batekin konparatzea, eta Elgoibarko pakaren itxiera, adibidez, onartezina eta gure eskubideen aurkako zerbait bezala ikusten dugun bezala, eta osasun zerbitzu publikoen privatizazioan aurka gauden bezala, aldiz, koordaintzen diren zaintza eta zerbitzu mugatu eta baldintzatuak onartzen ditugu. Aipatuko diguzue, etxezteko zerbitzuan, herritarren asebetetze maila edo egin diren inkestetan, jendea gustora dagoela zerbitzu honekin, hala ere badakigu zerbitzu honek behar guztiak ez dituela asetzen. Eta erabiltzaileen beharretara egokitu beharrean izaten da alderantziza. Erabiltzailea egokitu behar da daukan zerbitzu horretara. Etxezteko zerbitzuen eskariak handitu egin dira, egia da, adineko zerbitzuen demanda orokorrean handitu egin da, faktore askorengatik, alde batetikan eta tartean izango litzateke gure biztanleen batez besteko adin maila gora doan bezala, beharrak ere handitzen doazelako. Beraz, desberdintasun sozialak eta babes kolektiborako neurriak behar ditugu, eta guk uste dugu publifikaziotik etorri daitezkela aukera horiek edo neurri horiek. Etxezteko zerbitzua guretzako oinarrizko zerbitzua da, eta zerbitzu eskaintzen duten langileen lan baldintzak ere kontuan hartu beharko genituzke. Beraz, 2 aukera ditugu. Bata da, lizitazio hau bukatzen danean, berri ateratzen baldin bada, exigitzea, bai zerbitzu hori dagokionez, eta baita bertan dauden langilei dagokienez, hauek duinak izatea, eta zerbitzua nahikoa izatea beharretara egokitzeko, eta bigarren izango litzateke honen publifikazioa eskatzea, eta EH Bildu hain justu dago bigarren honen alde. Horregatik eskatu dugu zerbitzu honen publifikazioaren bideragarritasunan azterketa. Bestalde, berdintasunaz ari garenean, ari gara ere bai gizarte arrakalak saihesteaz, integrazioa bideratuko duten baldintzak eta aukerak eskaintzeaz, neguko dispositiboaren zerbitzua bertan bera geltuko da, eta gure eskualdean behintzat, eta hala ere kale egoeran dauden familiak eta herritarrak ondikan hor jarraitzen dute, gure artean jarraitzen dute. Ezin gera egon beste herrietan egiten dutenaren zain edo horri begira, eta udal bakoitzak daukar erantzukizunari aurre egin behar dio, bakoitzak alduen neurrian. Elgoibarren zerbitzu karterak zehazten dituen zerbitzu guztiak ez ditugu ematen,
Beraz, bitartean zer egin genezake, kalean edo emergentzia egoeran dauden familiei dutxa bat eskaintzea, arropa saldatzeko aukera, edo garbigailu bat beraien arropa garbitzeko, edo janari bero bat eskaintzea. Hori da guk proposatu duguna, aldiz, gure proposamena ez duzue aintzat hartu. Bai aipatzen da, 15.000 euroko partida bat dagoela kartera zerbitzua garatzeko, baina era berean kartera zerbitzuaren parte dan emergentziezko zerbitzu emateko baliabide minimo edo gutxieneko horiek eskaintzeko aukera ez duzue ematen edo ez duzue ikusten. Ermuko eredua aipatu genizuen guk, osinetxeko eredua funtzionatzen duen zerbitzu bada, finantziazio aldetik ez da inbertsio handirik behar duen zerbitzu bat, eta ez duguna ulertzen da zergatikan kartera zerbitzu hori, partida hori zehaztu gabe, egon gabe, zergatikan ez da sartu zerbitzu hau tartean. Gero, goragoko maila batean, hezkuntza eta kultura, edozein herriren garapen maila irudikatzen du, beraz guk hezkuntza eta kulturarekin lotutako sormen tailerrak proposatzen ditugu, hauek zerbitzu publiko gisa eskaintzea proposatu dugu. Herritar guztien sarbidea eta integrazioan laguntzeko helburuarekin. Eskaintza Elgoibarren egon badago, kultura edo hezkuntza arloan, baina hauek ez dira zerbitzu publikoak. Eskaintzen dira ikastaro solte batzuk, baina guk eskaintza handitu eta nolabait zerbitzu hori zerbitzu publiko bezala finkatzea nahiko genuke, Elgoibarren ez dugu esaten dara batera izan beharko litzatekerik, baina bai, banaka-banaka edo ikusita zein lehentasunen arabera. Gero egia da ere bai, kultura eragile desberdinak herrian sakabanatuta egoteak, horrek ere ez duela asko laguntzen, ez? Eta diru laguntza jasotzen dituzten eragile hauek, jasotzen dutenaren arabera askotan egiten dute beraien eskaintza, ez? Eta hori ere bai arazo bada. Aldiz, aurrekontu hauetan, diru laguntza hauek, ikusi dugu urtez urte errepikatzen dira eta berdin jarraitzen dutela, ez direla KPI-aren igoerara egokitu, eta, uste dugu, bere gastuak ere igo zaizkiela, beraz, egokitzapen egon beharko litzatekeela, kasu hauetan ere bai adibidez, Elgoibarko izarra edo Gurutze Gorriaren kasuan. Gero, hirugarren atalean, zerbitzu eta azpiegituren gabezi aurre egiteko, uste dugu partida zehatzetik arratarago, konpromiso, planifikazio bat eskatzen dutela. Egia da, landa auzoak ur publikoz lotzeko 400.000 euroko partida bat dagoela, eta, ongi etorriak, ez? Baina, oraindik hainbat alditan erreklamatu dugun bezala, beharko genuke zehaztapen gehiago ematea eta konpromisoak hartzea. Zuek legealdi planari egiten diozue erreferentzia, baina bertan ez da saltzen ez perik eta ez da kuantifikaziorik ere obra hauen inguruan. Gero, komun publikoen azpiegituren kasuan, aurreko legealditik eskatzen ari gera komun publiko berriak egitea eta daudenen mantenua eta hauek konponketa egitea, ez? 2025-erako hiru komun publiko berri da planteatzen genuena, aurreko legealdian eragile talde batek gogoratu behar dugu mozio bat aurkeztu zuela pleno honetarako eta erretiratu egin zuela batzordean lantzeko konpromiso horrekin, ez? Baina ikusi dugu hasiera batean arazo bat genuela ukatzen zen eta ondoren gauzatzen ez diren planei buruz hitz egiten zaigu, ez? Beraz, eta gero azkenian orain guk kokalekuak azaltzeko galdetzen diguzu edo kokalekuak erabakitzeko galdetzen diguzu, ez? Iazko konpromisoen artean aipatzen zenuten herriko komunen sarea hobetzeko plana egitea, aditua den enpresa bateri diagnostikoa eskatzea, komun sarearen hobekuntzan ekintza konkretuak egitea. Guk ez dugu diagnostiko hori ikusi, ez dakigu non dagoen diagnostiko hori, eta aurrekontu hauetan ez da ekintza konkreturik azaltzen honen inguruan. Gero beste proposamen zehatzen artean, parken partidan mahalako estalpea garbitzea eta konpontzea ere eskatzen genuen, bai neguan eta bai udaran eragiten dituen arazoi aurre egiteko. Erantzuna izan da lanak ezin direla nominalizatu, flexibilitatea galtzen delako, erakunde publiko guztietan partida orokorrak beti zehaztu egiten dira, bestela nola kuantifikatu ditzakegu partida horiek eta nola ebaluatu dezakegu betetze, hauen betetze maila, ez? Beraz, horrek argumentu bezala ez digu balio. Aurrekontu bat
gastuak eta sarrerak kuadratzeaz gain, epe ertain eta luzera helburuak eta norabide bat markatu behar du, asmo onak eta intentzio onaz horretaz gain zerbait gehiago behar dugu, EH Bildu adostasunak lortzeko prest dagoen arren informazioa eta parte hartze aktiboa mugatzeak edo guk eskatzen dugu guztia eginda dagoela edo egiten ari zaretela esatea gero errealitatea bestelakoa danean, gobernu honen kudeatzeko ereduaren gabestiak irudikatzen digu guretzat. Andrea, zuria da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, gaurkoan ia 21.500.000 euroko aurrekontua onartuko dugu, eta inbertsio garrantzitsuenei dagokionez, lehenik esan, landa eremuan, baserri auzoak 2025ko inbertsioen parte handiena izango dutela, 650.000 eurotik gorakoa. Zure hitzetan partida soltea dela esaten dozue. Bueno, guri gustatuko litzaiguke zein herrietan halako apostua egiten den jakitea. Irisgarritasuna eta mugikortasunean, Urasandi zubiaren bigarren faserako 653.000 euro ditugu, eta udal komunitate energetiko propioa sustatzeko ere bai, partida berri badakagu 150.000 eurokoa. Honekin, herriarentzako babes klimatiko gune bat sortuko dugu. Herritartasun arloan, 2025an aurrekontu osoaren 33%a da. Herritartasunetik bideratzen diren diru laguntzak 455.000 eurokoak dira. Herriko elkarte eta eragileei zuzendutakoak. Apostua egiten dugu herritarrei begira, gure elkarteen alde. Eta gogoratu ere bai lurraldetik egiten diren hainbat azpiegitura herritarren ongizaterako direla. Adibideak, Urasandiko zubia edo Artekaleko igogailua. Gizarte ongizate arloa ere bai 9% igo du, eta honekin udalak kolektibo ahulei laguntzeko programak zabaldu ahal izango ditu. Etxez etxeko laguntza zerbitzuak, gizarte larrialdietarako zerbitzuak, eta adinekoentzako baliabideak hobetu ahal izango ditu. Zaintza sistemaren aldeko apostua argia egiten dugu, aniztasunan oinarritzen denan eta errealitate desberdinak batzen dituena. Bizikidetzan oinarritzen den eredu komunitario bat. Kultura arloa ere 3% igoera izango du. Elgoibarko kultura nortasuna sustatzen duten kultur jarduera eta ekitaldi berriak egiteko aukera ematen diguna. Esfortzu berezi bat egingo dugu aurten ere bai, elkarte batzuei lokal berriak egokituz, beraien beharrei erantzunez. Euskarako partidak ere bai 2% igoera izango du. Aurten, udaleko euskararen erabilera plana eta herrira begirako euskararen plan estrategikoari kudeatzeaz gain, beste 3 egitasmo garrantzitsu ditugu. Lehenengoa, SIADekoerekin egingo dugun azterketa soziolinguistikoa, elgoibartarrek euskararekiko ditugun iritzi eta jarrera jaso eta aztertuko dira, eta ondorioak eta aurrera begirako erronkak identifikatuko dira. Orain dela 30 urte egin zen aurrekoa, eta orain berri bat egingo dugu. Bigarrengo programa da euskararen erabileraren kale neurketa. Azkena 2017an egin zen eta eguneratu egin nahi dugu. Eta azkenik batera Elgoibarren egitasmoa. Euskaltzaleon topagunea gidatuta Elgoibarko izarrarekin elkarlanean. Gogoratu, euskera eta gazterialdetik Elgoibarko izarrari 220.000 euroko izendun diru laguntza bat ematen diogula. Berdintasun sailean esan elkartei diru laguntza jarraituko dugula ematen, eta horretaz gain, gure legealdi planean 3. ildoan jasotzen den bezala, eraso matxisten aurreko segurtasun protokoloa eguneratuko dugula, eta LGTBI+ kolektiboaren ongizateran elde lan egingo dugula. Kolektibo honetarako lila emakumeen etxean, sexualkularitza zerbitzu bat hasiko gera ematen. Udalkirol patronatuaren aurrekontuari buruz, esan 2024koa baino 7,79% handitzen dela. Azpikontratazioetan lan hitzarmen hoberenak aplikatzeko, hau da, langileen lan baldintzak hobetzeko, apostua egin du patronatuak aurten. Eta horrek, zerbitzu hauen gastuetan, batazbesteko 45,59% igoera suposatzen du. Langileak hobekuntza horiek nabarituko dituzte. Aurten 2024an harrera eta garbiketa zerbitzuetan eta 2025an ikastaroetako monitoreak, igeriketako monitoreak
eta sorosleak. Elkarteei ematen diegun diru laguntza kirol patronatutik 109.500 eurokoa da. Hauei esker, patronatuak kirol elkarte eta kluben elkarlanarekin ia 50 ekintza ezberdin baino gehiago antolatu ditu 2024an. Olaizagako igerilekuko teilatua izango da 2025an ikusiko dugun berrikuntza nabarmenena. Balorean jarri nahi dugu gaurkoan PSerekin dugun elkarlana. Erreza egiten ari da legealdiari bide ematea, elkarlan eta borondate zintzoaren bitartez. Elgoibartarren ongizatea da gure helburu partekatua eta horretan lanean dihardugu. Zuen proposamenei dagokionez, pozik hartu ditugu zuen proposamenak. Konturatzen geralako batzen gaituena, aldentzen gaituena baino gehiago dela. Politika estrategiko edo hildo estrategikoak garatzearekin erabat ados gaude. Gure legealdi planean zuek proposatutako ia dena jasota dago. Esaten duzue aurrekontu kontinuistak direla gureak, behintzat prentsan horrela irten da, baina guk ez dugu ikusten alternatiba bat hori aldatzeko zuek aurkeztutako proposamenetan. Mugikortasun gaian, mugikortasun plan bat eskatzen diguzue. 2025an legealdi planaren erdian egongo gera, eta zelako gobernua izango ginateke orain arte plan gabe aritu bagina. Gure legealdi planan dena jasotzen da. Laugarren hildoa, herri inklusiboa eta atsegina eraikitzea dena, hau jasotzen du, zerbitzueri dagokienez. Udalbusa zerbitzua aztertu eta hobetuko genuela esan genuen, eta egin dugu. Gaur egun ailegatzen ez den auzoetara zabaltzea eskatzen duzue. Horren azterketa ere bai eginda dago eta badakizue, batzordetan jakinarazi zaizue. Baina oraindik zuen proposamen zehatz baterez ez dugu jaso. Auzotaxi zerbitzua ere bai martxan jarri dugu, eta Altzola eta Erdigunea lotzeko bidegorri bat bultzatuko genuela esan genuen ere bai, eta hori ETS enpresaren proiektuan baitan dago eta amaitzen dutenean errealitatea bihurtuko da. Azpiegituraz dagokionez, Urasandiko igogailua martxan dago, Artekaleko igogailua datorren urtean hasiko da martxan, Kinkon zubiaren erreberritzean gaude, bigarrengo fasean, eta komun publikoak ere bai, komun publikoaren sarea hobetu nahi dugula ere bai jaso gendun, gure legealdi planean. Zuekin bat egiten dugu helburu honetan, baina ez dugu jaso proposamen zehatzik. Bakarrikan esaten diguzue, egin behar ditugula, baina nun, zergatik, hori dana ez dozue landu. Komunen mantenuari buruz, esan Malako, Urasandiko, Altzolako eta Sigmako komunak bizitazio baten bidez mantentzen direla, eta azken urtean, aurten, komun hauen argiteria aldatu egin da. Eta bolatokian dagoen komuna ere bai, egokitze obrak egin dira. Malako estalpeko garbiketa aipatu dozu ere bai, esan zaizue aurten hasiko dugula. Hori ere bai, gure aurrekontuetan dago. Etxe bizitza, errekarguen gaiak sartu dozue, hori badakizu ordenatzea fiskaletan lantzen dela, eta gaur ez dugula eztabaidatuko gai hau. Eta etxe bizitza planaz ere bai hitz egiten dozue. Gure legealdi plana jarraituz, 3. hildoan, gure planifikazioa eginda dago, eta legealdi planean jasotzen dugu. 4. puntuan. 4. puntuan, Salazar egoitzan adinekoentzako etxe bizitzak egingo ditugula esan genuen, Arrezabal egoitza amaitu ondoren. Gutxienez, 14 etxe bizitza egingo dira bertan. 6. puntuan, gaur egungo ambulatorioan gazteentzako etxe bizitza garatzeko lan egingo dugula jasota dago ere bai. Gazteek etxe bizitza lokatzeko diru laguntzetan, 30.000 euroko diru laguntzetan, irizpideak aldatu nahi genituela esan genizuen hirigintza batzordean. Proposamenak egiteko eskatu genizuen, baina ez duzue bat ere aurkeztu. Etxe bizitza sailarekin harremanetan gaude etxe bizitza publikoen promozioa sustatzeko. Gure konpetentziaren haratago dago gai hau, baina erakundeen arteko elkarlanarekin lortuko dugu helburu hau. Orain dela egun batzuk, Elgoibartarrei jakinarazi diegu, udal gobernuak Eusko Jaurlaritzarekin izan dituen hainbat bilerei esker, laster Elgoibarren 28 etxe bizitza publiko berrien proiektu bat martxan jarriko dugula.
14 gaur egungo ambulatorioan, gazteentzako beraien emantzipazioa errazteko, eta beste 14 alokairu babestutako etxebizitzak eulogio estartan. Nahikoa ez bada ere, pauso oso garrantzitsua da gure herriak duen errealitatea zein den ikusita. Zuek diozue plan bat behar dela. Guk legealdi hasieran egindako planari ekintza konkretuekin erantzuten ari gera. Lankidetzaren ondorioz, gure programan dagoen estrategia hau, etxebizitzena, sakontzen jarraituko dugu legealdi honetan. Landa inguruari buruz, hau ere bai gure legealdi planean 5. ildoan jasotzen dugu. Eta aurrekontuetan, landa inguruak mantentzeko 210.000 euro ditugu. Bideak egokitzeko eta hobetzeko plan bat aktibatuko genuela ere bai esan genuen. Eta oinezkoentzako pasaleko eta bilbide berriak sortuko ditugula eta daudenak egokituko ditugula. Proposamen bat baldin badakazue, bideren bat, konkreturen bat, behar bereziak dituenak, mesedez helarazi eta kontutan hartuko dugu. Landa eremuetako ur hornidura sareak handitzeko proiektua lan egingo genuela ere bai esan genuen, eta horretarako 400.000 euroko partida bat daukagu Saiomente ausorako bideratuta. Proiektu hau ez da urte batekoa, baizik eta epe luzeagokoa, konplexua eta inbertsio handikoa, gutxienez 5 milioi eurokoa. Eta proiektu hau aurrera eramateko beste erakundeen eta baserritarren laguntza beharko dugu. Hezkuntza eta kulturarekin lotutako sorkuntza tailerrak. Zerbitzuko publiko gisa eskaintzea deritzozue. Hau ez da guk ez gaude bat ere ados zuekin. Tailer horiek orain udal diruarekin finantziatuta daude. Beraz, publikoki bultzatzen dira. Guretzat oso aberasgarria da elkarteak kulturan parte zuzena izatea. Eta horregatik laguntzen ditugu bai diru laguntzen bidez eta bai ere bai beraiek erabiltzen dituzten lokalei esker. Legealdi plana egin genuenean parte hartzera gonbidatu genizuen eta zuek marketing soila zela esan zeniguten. Eta hauko egin zenioten ekarpenak egiteari. Baina agerian dago bertan azaltzen direla zuek gaur aurkeztutako edo aipatutako proposamen asko. Guzti honekin esan nahi duguna da oso gertu gaudela. Eta zuen jarrerak behintzat batzordean ezezkoa bozkatzea gure aurrekontuei harritu egiten gaituela. Zuek aurkeztu dozuena guk aurkeztutako aurrekontuetan txertatuta dago. Ez dago ezer berririk. Datorren urte osoan zehar ekarpenak gustora jasoko ditugu, Elgoibar hobetzen jarraitzeko. Proposamen konkretuak landuko ditugu. Diskurtso politiko orokorretik ekimen konkretuetara sartzera animatzen zaituztegu. Eta hor, elkarrekin lan egingo dugu. Eskerrik asko. Bigarren txanda bat hasiko dugu, Ariana. Mugikortasunari begira, legealdi planean, legealdi hasieran ekintza konkretu batzuk aurreikusi genituen. Beraz, udal gobernutik badugu mugikortasun estrategia bat 2023-tik 2027 bitartean. Egingo ditugun ekintza eta proiektuak jasotzen dituena. Esan dudan bezala, 2025-erako badugu udalbusa hobetzeko aurrekurpena. Etxebizitza politikari buruz, etxebizitza publikoak sustatzeko plana udal gobernuak egin du. Eta halaxe adierazi zitzaien herritarrei legealdi planaren bidez. Legealdi planean jaso genuen bezala, legealdi planean jaso genuen bezala, legealdi honetako konpromisoetako bat etxebizitza publikoak sortzea izango da. Bide horretan, gaur egun ambulategiko eraikinean 14 etxebizitza egingo dira Eusko Jaurlaritzarako etxebizitza departamentuarekin elkarlanean. Elkarlan horretatik ere etorriko da beste 14 etxebizitza alokairuan egiteko promozioa. Gainera, errezalegoitzak eraikitzen denean, gaur egungo Salazarbe eraikinean ere pertsona helduentzako etxebizitza dotazionalak eraikiko ditugu. Bestalde, Elgoibarko erdigunearen berroneratzean ere lantzen ari gara beste erakundeekin elkarlanean.
hezkuntza eta kulturarekin lotutako sorkuntza tailerrak zerbitzu publiko gisa eskaintzeari buruz, erantzun bat eman genizuen esanez, egur ongarri eskuz dauzkagun elkarte guzti hauei udalak hainbat eratara laguntzen die, bai zuzenen eta bai lokalak utziz. Beraz, publikoki bultzatu eta finantziaturiko zerbitzuak dira. Hezkuntzak ere badu edatze eta bertan lantzen gaude. Herri ikuspegiko aisialdia eskaintzea eskolekin batera. Elkarteetatik zerbitzuak eskaintzea aberastasun handia ematen dio herriari eta bultzada hau orain arte egin eta egiten jarraituko duguna. 2025ko aurrekontuan ere halaxe ikusten dugu. Bale, Aitziber. Bai, ez dugu ukatuko, zuen aurrekontu hauetan ekintza konkretu batzuk badaudela, baina ez daude plangintza orokor bati lotuak. Zuek legealdi planari egiten diozu beti erreferentzia, legealdi plan honek asmo bilduma bat irudikatu dezake, konpromisu bat nahi danarekin edo asmo batzuekin, baina hau ez da plan estrategiko bat, eta bertan ez dago egutegirik eta ez kuantifikazio zehatzik ere ez. Uste dugu ez duzuela konpromiso zehatzik hartu nahi, badirudi zuen jardunaren fiskalizazioari iesi nahian zabiltzatela, eta hori da hain zuzen ere EH Bilduren egin beharretako bat. Jarraitzeko. Herribusaren inguruan, bai aipatzearen, landa auzoan aipatzearen, landa auzoan ia zeuki genuen, aurreko hilabetean euki genuen mozioan, plangintza baten alde bozkatzea bakarrik eskatu genizuen eta horren kontra bozkatu zenuten, baina era berean dagoeneko plangintza bat zutela burututa argudiatzen duzue, dakiko nun dagoen plan hori, gueten gabe gabiltza eskatzen eta ez zaigu iristen plan hori. Herribusaren inguruan, gu gabiltza herribusan edapena erreklamatzen aurreko legealdi hasieratekan. Egin ditugu, akordatzen ez, aurreko legealdien hasieran egin genuen, plan bat egin genuen, paradaz parada joan ginen, eta hori proposamen hori batzorden aurkeztu izan dugu, aurreko legealdizak itzamatan horietan aurkeztu genuen, baina pila batetan. Zuen konpromisua herribusarekiko izan zen, 2024an diagnosti bat egitea eta zerbitzuaren eta herritarren beharren inguruan. Guk diagnostiko hori oraindik ez dugu ikusi, ez dakigu non dauden erabiltzaileen iritziak ere ez, eta finantziazioaz ari garela, esango diguzue, tasan finantziazioa eta tasak ordenantza fiskalentan aipatu beharreko gaiak direla, bai tasa bera zehaztea, baina finantziazio sistema, mugikortasun estrategia baten barruan kokatu beharko litzatekeela iruditzen zaigu, eta horren arabera erabaki beharko genukela. Tasak, arrisku moralak ekiditeko erabiltzen dira, eta kasu honetan bere egunean tasa hau erabaki zenean euro bateko tasa ezartzea, izan azterketa tekniko baten ondorioa, baizik eta erabaki politiko bat izan zen. Eta bere egunean euro bateko tasa horre lortu zuena zen erabiltzaile kopurua murriztea. Obari sisteman erabiltzaile guztiak ez daude sartuta, pentsio duen guztien errenta maila ez da berdina, beraz, ekitatiboa denik ezin da esan zerbitzu hori, finantziazioari dagokionez. Erkidegoan, EAen garraio publikoa 0,6 urte arte doan izango da, hemendik aurrera, EH Bildu bere garaian egindako proposamen bati jarraituz, guk uste dugu garraio publikoa sustatu egin behar dugula, eta ez alderantziz, eta honen mugikortasun plan edo arazoen artean ere bai, beste arazo bat izango litzateke aparkalekuen gaia. Aipatu duzue otaren gaia, eta aurreko plenoan ere bai, honen ordenantza honen aldaketa hitz egin genuen, nola Sigmako poligonoko aparkaleku hori libre izatetikan, ota bidez neurtuko den, edo ota bidez erabiliko den parkin bat izango dela,
Eta orain Kinkoneko obra hori dela eta Urasandiko auzoan beste 25 aparkaleko inguru kendu dira eta aldiz ez da inongo alternatibarik eskaini bertan aparkatzen duten bizilagunei. EH Bildutik bai proposatu zen Anaiekeko orubea erabiltzeko alternatiba bezala, baina hori planteatu behar zen obra hasi aurretik eta ez noski orain. Gobernuan egonda dituzue baliabide tekniko guztiak, nahi dituzuen guztiak, erabaki politiko bakoitzan eragiten diren ondorioak horren neurriak aztertu eta horiei erreparatzeko, horregatik eskatzen dizuegu mugikortasun plan oso garatu bat eta global bat egitea. Kinkoneko obran gainera, Pilarrera doan Zubizarretik, Pilarretik Urasandira doan Zubizar hortatikan, oinezkoentzat irisgarritasuna bermatzen da. Alde batetik, hor dagoen malda izugarria da, eta hor erabiltzaile batzuk ezin dute erabili. Eta igogailu estropeatzen baldin bada, pentsatu duzue alternatibarik kasu horretan, zein izango den. Etxebizitza politikari dagokionez, guk egin dugu planteamendu bat, planteamendu osatu bat, legea aldetikan, legedia garatu behar dela, legeak ezarrita daude, gogoratzen dizuegu, 2021ean, bai PSek eta bai EAJak onartu zutela legebiltzarrean dekretu bat, non etxebizitza hutsei errekargu bat jartzeko araudi bat ezartzen zen. Beraz, zuek onartuako gauza bat da, ez da guk asmatu dugun zerbait. Eta etxebizitza publikoen iragarpena esan dugu, norabide honean doa, baina guretzako motz gelditzen zaigu. Zuek etxebizitza plana daukazuela diozue, non dago plan hori, guk ez dugu ikusi. Zuen legaldiko planean, bai, sumak ikusten dira, eta nahi ikusten dira, baina ez da dugu ikusten zehaztasun gehiago, aipatu dituzuen bai etxebizitza publiko horiek, iragarpen horiek, eta datorren legealdian egingo diren horietak aipatu dituzue, baina aurten, legealdi honetarako ez dugu ikusten beste ezer. Etxebizitza alokairurako diru laguntzak. Hauek ez diote etxebizitzaren arazoari kolpe egingo. Edozein kasutan, arazoa areagotu dezakete. Ze horrek sortu dezakena da, merkaturatze prezio hori are eta gehiago igotzea. Beraz, horrek arazo bat ekartzen du, baldin eta ez baldin badago txertatuta beste plangintza integral oso baten barruan. Beraz, diru laguntza horrek berak bakarrikan ez du ezertarako balio. Eta gero gure planteamenduak, egin ditugu planteamenduak, baina guk etxebizitzan politika edo arazoa modu globalean orokorrean aztertu nahi dugu, ez partxeekin bakarrik. Komunitate energetikoa aipatu dare bai. Larrialdi klimatiko egoera baten egonikan, noski horrelako proiektua beti ongi etorriak dira. Kasu honetan, proiektu honekiko dauzkagun datuak eskatu arren zaizkigu iritsi, 3 argazki bakarrikan erakutsi zaizkigu, beraz ezin dugu zehazki baloratu proiektu hau. Aldiz, proiektu honen arduradunak, PSeko zinegotziak, zinegotzi berak onartu zuen batzordean, honedikan proiekturik ez dagoela. Aurrekontuen inbertsioetan, bai, sartu dituzue 140.000 euro, proiektua finantzatu behar duen erakundeak oraindik erantzunik eman ez duenean. Beraz, nola ez ditugu eskatuko zehaztapenak eta plangintzak eta asmoekin eta nahiekin horrek nahikoak baditugu, baina behar dugu zehaztapen eta kuantifikazio zehatzak. Beraz, gainera, babes klimatiko eta hitz egiten ari zaretenean, guk EH Bilduk, babes klimatiko horiek herritarrentzat pentsatzen gaude, herritarren babes klimatikoetan pentsatzen ari gara, eta ez autoentzako babes klimatikoetan. Momentuz, babes klimatikoak autoentzat izango dira, proiektu horretan, gudakigunez behintzat. Besterik gure informazioen arabera horrela da. Beraz, estrategiari gabe norazean gabiltza, plangintza batetatik kanpo gelditzen diran partida solteak kreditu aldaketen bidez urtean zehar ustutzeko aukera erraza da, edo ustu daitezke bentsat, edo kredituz aldaketa horiek eman daitezke errezago, eta horren adibide ugari izan ditugu 2024 urtean zehar, lurru publikoan erosketaren partidan, naiz eta alternatiba onuragarri bat izan mai gainean.
herribusaren edatzean, komun publikoetan, berdegunen edatzean, non EH Bilduren proposamena, gero esango dituzu, ez dugula proposamenik egiten, EH Bilduren proposamenak bai Mintxetako berdegunea eta bai Santa Clarako proiektuak atzera bota zenituztenean, beste alternatibarik aurkeztu ez duzuenean. Merkatu plaza eta Mugurutzako eskolak guztionak diren ondare publiko baten inguruan herri honek dituen beharrak kontuan hartu gabe eraiste erabaki zenuten. Orain, eragile guztiei non kokatu aztertzen zabiltzate, azpiegitura publikorik nahikorik ez dagoenez orain lokal pribatuetan sakabanatuta geldituko dira eragile hauek. Beraz, erabaki bakoitzak bere ondorioak ditu eta kasu hauetan ondorio hauei berandu edo behintzat ez modu estrategikoan ez diezue heldu. Beraz, prebizio falta honek bai irudikatzen du norabide finkorikan ez duzuela. EH Bilduri alternatibak planteatzeko eskatzen diozue, zuek zarete gobernua, zuek zarete alternatibak planteatu behar dituzuenak, zuen esku dituzue baliabide tekniko guztiak eta zuek zarete ondorioetan erreparatu behar duzuenak. EH Bilduren planteamendu nahi dituzuela esaten duzue alde batetik, baina gero ondoren danak atzera botatzen dituzue. PSek aurkeztutako, PS eta EJak aurkeztutako aurrekontu honek proposamen zehatzei uste dugu muzin egiten diela, ez diote ambizioz heltzen ongizate politika ekitatiboei, ekonomia publikoari, partaidetza edo trantzizio ekosozialari, guzti horregatik guk kontra bozkatuko dugu. Andrea, zure txanda. Eskerrik asko. Bueno, a ber, zure esandakoei erantzuten. Legealdi planak kronograma badauka, eta hori gizarteratu genuen. Aurrekontuekin ekintza horiek gauzatuko ditugu. Osea, gauza bada legealdi plana eta beste gauza bada aurrekontu, eta biak lotutak dijoaz. Babes klimatikoa, kotxeena ez da babes klimatikoa. Kotxeena da nahi duguna egin eguzki plakak ipintzea. Babesgunea da babes klimatikoa herritarrentzako da, noski. A ber, ur hornidura. Esan duguna da fase desberdinak dituela eta erakunde desberdinekin lankidetzan gaudela. Ero zuek 5 milioi euro finantzatzeko gaitasun ekonomiko nahikoa duela udalak pentsatzen duzue. Nik uste dut ez diguzuela entzuten. Zuek dakazue ja aurretikan ja planteatuta gure kontra egitea eta horrela eztabaida eraikitzailea ezin da egin. Prentzan irakurri dugu, zuen ustetan aurrekontu hauek momentuko beharrei aurre egiteko direla. Eta ez dugula pentsatzen epe ertain ero luzera. Eta hori ez da horrera. 2025ko aurrekontua gure legealdi planarekin bat doa. Eta legealdi plana 4 urterako plan bat da. Eta bertan ekintza ezberdinak jasotzen ditugu. Prentzan komentatu dozu ere bai, azpiegitura publikoak xahutzen joan gerala eta horregatik lokal pribatua gaudela elkartentzako erosten. Hori gezurra da. Erosi dugun lokal bakarra udaltzaingoentzako da. Ez dugu erosi beste bat. Bai egia da lokalak alokatzen gaudela. Hori bai, baina ez erosten. Egiten dituzuen ekarpen guztiak ongi etorriak dira beti bezala. Elgoibartarren hoberako, baina sentsazioa dugu zuen proposamenak politika orokorreko diskurtso batetik datozela. Proposamen konkretu bezala, udalguza zerbitzua aipatu dozue, martxan dagoena, eta badakizue ari gera lasterketa, egin dugu lasterketa eta jarraituko dugula hortan. Komun berriak eta mantenua 2024ko 4 komun berri eskatu zen dituzten. Orain, 2 urtetan 3 berri egiteko. Foltan botatzen dugu berriro zuen proposamenak. Beti esaten dozu guk egin behar dugula, eta ez dugula zuekin adosten gauzak. Hau da momentua zuen ekarpenak egiteko. Malako estalpea garbitzea, ere bai, aurrekontuetan dago. Laster hasiko dugula. Ur hornidura, lanean gaude, pauso konkretuak eman dira, proiektua idatzi da eta aurrera lehengo fasea burutuko dugu laster. Eta mendibideen aurrekontua beti dago gure aurrekontuetan, eta oso aurrekontu potentea da.
Hauek denak, zuek egindako proposamen denak, txertatuta zeuden hasieran eman zitzaizuen proposamenean. Guretzat klaru dago bat egiten duzuela gure estrategiarekin, baina ez duzuela nahi gure aurrekontuak babestea. Amaitzeko, guk aurrekontuak erantzunkizunez, konpromisoan eta lankidetzan egiten ditugu. Erantzunkizunez dagokio momentuan onartzea, konpromisoan urtean zehar herritarrekin, elkarteekin, enpresekin eta eragile desberdinekin izan ditugun bileretan esaten digutena entzun eta gero, landutako ekintzak eta nahiak aurrera eramango ditugulako. Lankidetzan, elkarlanean sinesten dugulako. Elkarlanean herritarrekin, udal gobernuan PSerekin, udal teknikariekin eta zuekin nahi dozuenean. Urtean zehar ikusiko duzue, esandako guztiak betetzeko lan egingo dugula, orain arte egin dugun bezala. Eskerrik. Bukatu dugu eztabaida eta bozkatu ingo ditugu aurrekontuak. Ez du hartzen ez? Ez du hartzen. Proposamenaren aldeko botoak kontra, 10 alde eta 7 kontra. Hirugarren puntua, epe luzeko maileguaren finantzaketa kontratatzeko akordioa. Hemen egiten da antolakuntza batzorde informatzaileak udalbatzen osoko bilkurari proposatzen dio ondoko akordioak jarritzea. Lehenengoa, onartzea Rural Kutxa Finantza entitatearekin mailegua kontratatzeko proiektua eta ezaugarriak hauek izango lirateke. Espediente mota inbertsioa finantzatzea, entitatea Rural Kutxa zenbatekoa 2 milio euro, amortizazio epea 13 urte, gabealdiko epea 2 urtekoa, guztira 15 urtekoa, interes tasa hiruileko Euribor gehi 0,32, konputatzeko interes tasa 3,376, maiztasuna hiruile betekoa, helburua inbertsioa finantzatzea eta Euribarren data urriaren 10ean 3,086. Bigarrena, Gipuzkoako Foru Aldundiari horren berri ematea, ari bai dagokio kreditu eragiketei buruzko tutoretza, Euskal Autonomia Erkidegoarekiko ekonomia itunari buruzko 2002 legeak 58.5 artikuluan jasotakoen arabera. Hirugarrena, Maialen Gurrutxaga Uranga Andreari ahalmena ematea kontratua eta erabaki hau eraginkorra izateko behar diren dokumentuak formalizatu ditzan. Bale, itzi da zuria gaitza. Esan guk ez dugula parte hartu mailegu honen kalkuluan eta erabakian, udal geraikina egon badago eta badirudi mailegu hori eskatuko dela bada espada. Ez dirudi proiektu zehatz batetara zuzenduta dagoenik mailegu hori, zergatik mailegu bat eta ez kreditu bat adibidez, guri datu objektiba falta zaizkigu, beraz abstentzioa bozkatuko dugu. Bale, Andrea. Apunte bat ematearren, mailegu hau dator, Aldundiak emandako gomendio batetikan, aurtendik aurrera arau fiskalak esarriko dizkigu estatuak pandemiaz geroztik sartzen ez zitsunak, udalak egoera ekonomiko ona dauka, baina egia da hurrengo urteetan planifikazio bat eskatu aldi gutela eta horri aurre inalizateko margen aukitzeko da. Ez da proiektu konkretu bat irantzuteko ez, esan desu bezala. Ez da, eta espero dugu ez erabili behar izatea. Zeudalan egoera ekonomikoa ona da, baina egia da arau fiskaloi irantzuteko jokua eukitzeko gomendatu da teknikoki hori, besterik ez. Boskatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 7 abstentzio. Laugarren puntuan, 2023-2027 diru laguntzen plan estrategikoaren bigarren aldaketa onartzea.
Kasu honetan ere, batzordeak proposatzen ditu akordioak hartzea. Lehenengoa, Elgoibarko Udalaren eta Kirol Patronatuko diru-laguntzen plan estrategikoaren aldaketa onartzea. Bigarrena, erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Hirugarrena, diru-laguntzen plan estrategikoa ere eginkorra izan dadin, diru-laguntzen lerroen oinarriak eta deialdiak onartu behar dira. Bai, eta ekitaldi bakoitzeko aurrekontu baliabideak ere. Beraz, plan honetan aurreikusitako diru-laguntzak benetan esartzeko beharrezkoa izango da, dagozkien diru izendapen eta udala aurrekontuetan sartzea, eta diru-laguntza horiek emateko oinarri arautzaileak edo bidezko dokumentua onartzea. Eta sartzen diren lerro berriak dira 10. Sigma eraikinaren jabeen erkidegoari diru-laguntza izenduna, Sigma eraikinaren letra emblematikoa konpondu eta hobetzeko asmoz, hor aurreikusten da 1.300 euro, eta 11. lerroa ikastolari diru-laguntza izenduna kilometroak 2025 antolaketa laguntzeko, eta kasu honetan 30.000 euroko diru-laguntza aurreikusten da. Ez badago ezer, proposamenaren aldeko botoak, hau batez, 5. puntua, lanpostu zerrendaren aldaketa onartzea. Ikusita zein den lanpostu zerrendaren proposamena, ze aldaketa eta ze berrikuntza dauden, hori guztia kontutan izan da, antolakuntza batzordeak udalbatzarrari proposatzen dio honako akordioak har ditzala. Lehenengoa, udal honetako eta udal kirol patronatuko lanpostu zerrenden aldaketa onartzea eranskinean agiri den testuarekin. Bigarrena, lanpostuen zerrenda osorik argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalari egoitza elektronikoan. Eta hirugarrena, lanpostu zerrendaren kopia bana helaraziko zaie estatuko administrazioari, baita autonomia erkidegoan eskumena duen organoari ere. Zerbait komentatu nahi duzue? Itziber. Bueno, hemen ere aipatu bat aldaketa emango direla lanpostuen RPT-an. Kasu honetan ere sindikatuekin negoziatutako gai bat da, eta EH Bilduri, hauen berri eman zaio dana negoziatu ondoren, kasu honetan ere bai EH Bilduk abstentzioa bozkatuko du. Ondo da, bozkatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 7 abstentzio. 6. puntua, 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuen kredituak, kreditu egarrien bidez aldatzeko 10 eta 11 zenbakia dituzten espedienteen berri ematea. Bi kreditu aldaketa hauek, onartuta daude eta berri ematea da, eta lehenengoa kreditu egarrien modalitatean egin zen, eta aldatu dira gastuetan hainbat partida, eta guztira aldatu den kopurua 404.000 eta 500 euro dira. Eta horren finantzaketa gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinetik hartu da. Eta bigarren kreditu aldaketa gauza bera, kreditu egarrien modalitatekoa da, baina hemen kopurua 3.500 euro da, bizikidatza partidarako, eta baita ere finantzatzen da gastu orokorretarako gerakinetik. Ez badago ezer, jarraitu ingo dugu. 7. puntuarekin, kasu honetan, 2024ko ekitaldean Kirol Patronatuko aurrekontuak kreditu egarrien bidez aldatzeko 24 zenbakidun espedientearen berri ematea. Hau Kirol Patronatuko lehendakariak onartutako ebazpen bat da, eta hemen ebazpenean agertzen den bezala kredituak aldaketak egiteko 2 partida handitzen dira, eta guztiko kopurua 56.000 eurokoa da, eta hori finantzatzen dira hemen ere diruzaintzako gerakinetik. Ez badago ezer, jarraituko dugu, 8. puntuarekin, Elgoibarren euskara sustatzeko 5. plan estrategiko 24-28 EPA-ko onarpena. Kasu honetan, herritartasun batzordeak ondorengo akordioa dezala proposatzen dio
udalbatzaren osoko bilkurari lehenengoa, Elgoibarren euskara sustatzeko plan estrategikoa onartzea, 2024-2028 epealdirako. Eta bigarrena akorde hau, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzari jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran. Bai, esan Euskararen erabilera Elgoibarren sustatzea helburu konpartitua daukagula. EH Bildutik sarritan aipatu izan dugu gure prestutasuna eta kolaborazioa modu aktiboan Euskararen erabilera esaten duda sustatzeko, ekintza eta proiektu desberdinetan. Beraz, aukera daukagu hurrengo hilabetean aipatutako proiektu berak aipatutako proiektu berri horretan eta beste batzuetan, lan konpartitu egitea eta espero dugu honek bere fruituak ematea. Oso ondo bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. 9. puntua, batzorde informatzioen osaketa berri buruz, alkateak emandako dekretuaren berri ematea. Udaleko osaketa berria, Joseba Osoro sartu denetik, orduan nola gelditzen diren batzordeak, Joseba gelditzen da ordezko bezala lurralde batzordean eta ordezko bezala herritartasun batzordean. Eta hurrengo puntua 10. da Kirol Patronatuko zuzendari batzordean osako eta berriari buruz lehendakariak eman duen dekretuaren berri ematea. Hau gauza bera, eta kasu honetan Joseba Osoro titular bezala dago zuzendaritza batzordean. Ez badago ezer, jarraituko du 11. 2024ko euskararen nazioarteko egunerako adierazpen instituzionala. Abenduaren 3an, Euskaren nazioarteko egunean, Elgoibarko udalak eta Elgoibarko izarrak Euskaltzalion topaguneak, Elgoibartarrok betidanik izan dugun Euskaldun izateko nahia aldarrikatu nahi dugu, eta horregatik aurkezten dugu ondorengo mozioa. Abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna, nazioarteari Euskaldunok bizirik gaudela esateko eguna da. Munduari Euskaldunok bizirik iraun nahi dugula aldarrikatzeko eguna. Abenduak 3, gure euskaldutasuna aldarrikatu eta euskaraz eta euskararekin ospatu eta gozatzeko eguna. Euskarak egiten gaituelako, nagoelako ni, eta euskarak egiten gaituelako gu. Euskarak egiten gaituelako euskaldun eta herri. Horregatik dihardugu Elgoibarren gure herria euskaldunago izateko herria ahaleginetan, hala jardun zuten gure aurrekoek eta hala dihardugu guk ere euskaldun izan nahi dugulako. Euskara bada, horrez gainera, elkarbizitzarako eta gizarte inklusiboago eta kohesionatuagoa eraikitzeko tresna bat. Euskara, nahiz euskal kultura, mundu berri honetan sustatzeko ahalegina eginez, herriko hizkuntza eta kultura aniztasunari ekarpenei nahi diogu, gizarte justu eta ekitatiko bat lortzeko. Aitziber jarritxu irakurtzen. Orain arte egin dugunaren diagnosia. Euskaldun izan nahi dugulako egin eta eragin dugu orain arte. Eta azken 35 urteetako Elgoibarko euskalgintzak zer eman duen jakingo dugu laizter. Horretarako espreski gure herrian egingo den azterketa soziolinguistiko bati esker, 1980 egin zen azken azterketa soziolinguistikoa Elgoibarren, eta Arekin alderatuko dugu orain egingo duguna. Hartara, besteak beste 35 urteko herrilanak zer ustalaga duen jakingo dugu. Zertan asmatu dugun eta zertan ez. Zertan egin dugun aurrera eta zertan ez. Etorkizunean nahi duguna erabakitzeko. Euskaldun izan nahi dugulako egingo dugu aurrerantzean ere, eta horretarako etorkizunean zer izan nahi dugun eta non egon nahi dugun aztertu eta erabakiko dugu Elgoibartarrok 2025ko ekainera arte iraun eta 100 herritarrek baino gehiago parte hartuko duten gogoeta prozesu batean. Elgoibartarron eskutik. Elgoibarko izarrak eta Elgoibarko udalak pentsatutako lana dira biak ala biak. Baina bietan herritarrak izango dira protagonistak.
herritarren eskutik jakingo dugu 35 urteko euskalgintzak zer eman dion gure herriari eta herritarrekin antolatuko ditugun elkarrizketa eta kontraste taldeetan erabakiko dugu non egon nahi dugun etorkizunean. Elgoibarko euskalgintzaren beste mugarri baten aurrean gaude edo hala sinesten dugu guk behintzat. Argi dugu euskalgintza herrigintza dela eta argi dugu baita ere Elgoibar hobe eta justuago baten alde dihardugula. Horregatik egin nahi dugu herritarrekin batera herritarrok egiten dugulako herria. Izango bagara eta eragiten jarraituko beharko dugu Elgoibarko udala eta Elgoibarko izarrak euskaltzaileon topagunean. Horregatik guztiagatik ondorengo akordioa har bezala proposatzen diogu udalbatzarraren osoko bilkurari. Lehenengoa, 2024ko Euskararen nazioarteko eguneko adierazpena onartzea. Bozkatuko dugu. Orduan, adierazpenaren aldeko botoak, aho batez, azken puntua, eskari galderak. Ez badago ezer bukatuko dugu.